Batez ere oinarritu da proiektu hau gure gogoeta eta behar baten, ez? 2018an eremu sozioekonomikoan euskara sustatzeko plan estrategikoa garatu genuen guztion artean, eta horretako behar bat identifikatu genuna izan zen diskurtsoak behar ditugula jakin lehenengo eta behin, eremu sozioekonomikoan zein diskurtso dauden. Badira urte batzuk ikusten gendula, orain dela 15-20 urte hasi ziren, euskara planetan hasi ziren enpresek eta baia ibilbide bat egina zutela, eta enpresa plan veterano hauek hasteko arrazoiak eta orain haste zirenak, aztertu nahi genduen zer zegoen horren atzean. Izan be, orain dela 15-20 urte hasi ziren plan hauek, egoera batetik hasten ziren, bai? Orduan asko zegoen egiteko, dana zegoen bideratzeko, eta gaur egun enpresa horietara doazen gaztek gauza asko egina dituzte. Hasteko ikasketak askok euskaraz egin dituzte, papeleria euskaraz badao, korpusa badugu, ez dagokago terminologia ez dakigunaren aitzakia da, oso modu diferentetan planteatzen dira. Eta orduan bai ikusi nahi gendun, bakoitzak bere atzean zelan bizi zuen hori edo zen narratiba zituen. Euskara plana martxan jarri zutenak gaur egun ez daude gurekin lanen, ondorioz beraien ikuspuntu hori berreskuratzen genuen, eta aldi beren gaur egun euskara plana martxan daukeun hontan, jarraipen fase hontan martxan daukeun hontan, balio horiek berdinak ziren, diskurso berdinekin mantentzen dugu, edo beste zerbait berrartu behar dugu. Sasoi hartako diskurtsoak eta balioak gaur eguneko jendearen aportazioarekin eta ekarpenekin aberastuteko eta diskurtso sendoago bat lortzeko. Jakitzeko nun gauzen, Euskara Batzordea ze momentutan dagoen ekinen, eta erronka, aurrera begira ze erronka atarako gendun. Ikerketa hau martxan jarri ez bazen dute ezagutuko ez genituen dato eta gauza harrigarri pilo baten berri izan dugu. Saiatu gara ahalik eta jendeik esanguratsuena topatzen. Enpresaren eta euskalgintzaren edo euskararen eremuko eta ekonomia enpresaren eremuko jente bion arteko elkarrizketa egiten lagundu digula proiektu honek. Diskurtso mailan, narratiba mailan ikusi duguna da ordungo diskurtsoek gaur egun ere balio dutela, bai? Egia da, diskurtso horiek nola kontatzen ditugun, agian egokitu behar ditugula, bai? Hau da, gaur egungo hizkerara, negozio munduaren hizkerara egokitu behar ditugula, eta gero bai ikusi duguna da ez dagoela diskurtso baztertzailerik euskararekiko, bai? Orduan, jenteak modu natural batean bizi du. Baina bai badago hor apur bat nahi hori, ezta? Hau da, euskara erabili dezala nahi duenak. Eta orduan hor, hizkuntzaren bizi berritzearen ikuspegitik agian hor guk enpresetan eta euskara erabiltzeko behar hori edo hori zelan sortu, zelan bultzatu aztertu beharko dugu diskurtso mailan. Ikusi ahal izan ditugu zertan garen indartsuak eta gero baita ere balio izan digu autokritika bat egiteko ere bai eta zertan hobetu dezakegun ikusteko. Diskurso hauen lanketakin da berriro heltzea, euskara planai heltzea eta edo errota horri martxa ematea edo bere hortan guztia. Piskat azterketa hori dana egitea, hori honek ekarri digu nolabaiteko lehenengo analisi hori eta orain etxeko lana guk hartu beharko dugu barrun eta benetan ikusi euskara planak merezidon eta aurrea segi nolabaiteko euskara normalizazio bide honetan. Zerbitzu enpresa batek, enpresa industrial batek, inguruen euskaldun batean dagoen enpresak, erakundeak motivazio diferenteak izango ditu eta orduan, nik uste dut eguneratze bat egin behar dugula eta egokitze bat bakoitzaren beharretara. Orain egindako lan hau gure plan estrategikoan kokatzeko bidea egin beharko gendukela. Lehen aipatu da bezala komunikazioaren ikuspegitik diskurso hauek nola garatu genitzakeen aztertu eta diseinatu beharko gendukela eta nola ez badakigu hau diskurso hau baino gehiago ditugula eta diskurso gehiagotan sakontzeko bidea egin beharko genduke. Hori gutxienez erronka modura.